Hau, Padonostin hau, beldurrezko astean, 36. edizioa, hemen dakeu posterra, El Gran Wyomingekin, eta gaur sekuleko egune izangoa, lehenengo aldiz 36 urtetan, hemen kursal hortan aurkeztuko be pelikula, eta zein da pelikula hori, zein da inaugurazioko pelikula hau, Paul Urquijon gaua, sekuleko gaudak ez zitxezen ikusi nun, eta oin, hemen, espektakulo bat izangoa, espektakulo bat. Ikustea Paulengan talentu bat oso gitxi ikusten dana, ez? Bai Euskal Herri mailan, estatu mailan eta Europa mailan inkluso, ez? Aukera eduki dugu hirugarren honetan ja kolaboratzeko. Eta da apur bat, sentitzea pelikula batzuk erronka diala bere horretan, eta Paulekin hori bermatuta dau, bera egiten daun zine mota gaitik eta. Zentzu baten Akelarrean estena izan zen oso zaila, elementu asko batzen zialako, zan plato bat baso bilakatu behar zana, figurante askokin, musika, koreografiak, munstruak, zua, orduan zen, dana batzea eta gainera plano sekuentzia baten, ez? 3-4 minutuko plano sekuentzia baten, orduan izan zen koreografia lan ikaragarri bat, eta uste dut pelikularen momentu unkigarrienetako badala. Oso ederra izan da lana egiteko era. Neguan hasi ginen, negu bizian, ez da izan gogorra, pasada negua, baina egun horiek gogorrak izan zian. Justu euria, hotza, denontzat gogorra. Eta nola baite hori, ez dakit, Paulek oso rollo hona jartzen du egia esan, eta hori nik asko estimatu nuen eta talde osoak estimatu nuen. Eta uste dut lan ederra dela baita ere euskararekin egiten duen lana, ez bakarrik irudiarekin, euskara nola erabiltzen da oso polita dela uste dut. Nire zailtasuna baino gehiago izan da pixkat bilatzea, bilatu berrian alako berdugua edo bilatzea hala da, ez? Eta jendeak pixkat normalena da iluntasuna aurkitzea pertsonaiengan edo gorrotatzea, eta ni saiatu naiz humanitatea bilatzea, aurkitzea bere barruan, ulertzea bere zailtasunak, bere beldurrak eta bere pixkat poliedrikoa azaltzeko pertsonaia. Teknikoki nire rodaje egun zailena dudik gabe izan da, nire azken eguna izan zena, antzela platuan, eta ez dakit hau esak dezake da, baina pixkat efekto espezial gehien azaltzen den momentuan nire pertsonaian, orduan platuan honintzen zintzilikatua eta ordu askotan zehar, mugimendu asko egiten, eta fisikoki laguntza eukinu pixkat zeana, horta dedikatzen den pertsona espezialistak eta hola, kasu hortan nik itian izan zuten, eta ordu asko izan ziren eta fisikoki txopolo gatu duen, oso intensua zen, dramatikoki, beti eman bertzena, orduan egunan bugena oso desgastatu. Gidoi eletzeakuen ikusi nunien zeintzan pertsonajien deskripzioe, ilekorti daukionez, horrek sorpresan harrapan indun, irakurri nunin lehenengo Googleen behitu nun, eta ikusi nun zeintzan pixkat estetika hori ez. Eta ziren sustoz, ez nekin hori nola burutuko genuen, baina geho aurrungo gunien itzen bertzanakin, eta esan berrauket nik erika bezala ez detela hili moztu. Baina, nire partetik eneola pixker rapautaren ditu, erdizkako gauza batzuk initu. Baina, egia nire bizien zehar hili asko alda izan de, rapautaren mandet, asimetrian danetik, orduan, egin unaki, pixket diskutun gera zen, eta ontseia esan dezaket, batera hau zaitela hilekortia. Kimika oso natural bat gertadala gure artean, eman dela, eta hori importanti izan dela gero pantailara begira. Baina ez dela ezer efortzaua izan, eta netzako etzeon katxalino bioik, eta igual behantzate ez maritxu bioik, hori behi galde horko zaio, baina oso modu naturalien oso kimika eta konexio politxein dugu, eta gero hori esango nuke pelikulan ere islatzeala. Eta hemen hau berriz leku iguali, hau sekuleko spota da, aizi da, pixka, baina Eta, ikusi duzu ezen bat entrevistan dituten, hitzein deutanakin, aldiken dutanakin, Paul Urquijo eskapau bintzat.
Vale, kursalea, Humberto, kursalien da. No puedo con esta apoteosis de admiración. Y probablemente sea merecida, pero yo no entro ahí.